Kaixo, eh, gure folklorearen saio berri batean, eh, Iban elkarrizketatuko dugu. Eh, kaixo, Iban? Kaixo. E, eh, aurkeztu nahi duzu zure burua? Bai, bueno, ba, ba nire izin nahi banda. Eta, ba, bueno, ikusitza gutxi gura bera ze, zei buruz hau, ba, e, ere pasiñotako bat da. Oindala urte batzu deskubri honeban eta, bueno, ba, pizkanaka, pizkanaka ikusitza men inguruan eskalera enden guala bakarrik, ba, eneko zagutu eta beste pertsona batzuk, eta, ba, eskero, e, ba, bueno, ikusi izan gara batzutan, e, eta gure mundu honi buruz, ba, berbaitzen, eta no? hau proposatu zortan, eta mentxe gaude. Bai, e, izan ere hori, e, biak karnabalaren zaleak ea, e, kaizeko karnabalaren zaleak, e... Eta, eta hori, egin, ez, egin genuen bat, podcast bat egiteko euskeraz, e, hor dago, e, Spotify norbaitek entzune badu, e, lehen Eta e, hori, e, pues, ni e, karnavalari buruzetza gina eta zi pentsatu nun, ni bani komentatzea e, hau, hau egiteko. Orduan, e, bueno, azkenean, saio hau, saio e, hau, orokorrean, bale, gure folklorea dijoa, e, euskaldunak o euskaldunak gean pertsonak e, e dauzkagun zaletasun ezberdinen inguruan eta orduan pues karnavalari buruz euskeraz. Vale? E, eta orduan pues igual hasiko gea komentatzen nola iritsi ginen karnavalera. bai. nola iritsi zinen karnavalera. Nola ezagutu zen un porque claro, eh Kaizeko karnavala, da. Kaizeko karnavala Andaluzia nagian ezaguna da. Eh Andaluziatik kanpo askoz gutxiago Eta iazalea egitea beste maila bada, ez? Bai, bai. Ba, nire, kasuan izan zen, bizitaren gora berak, zaten duten moduan, e, hango bikote bat eukineban, eta, ba, bueno, e, da distantian eta, eta, berak hemen ikasten zeban, eta hori Eta, bueno, ba, hola, bai karnavala, ba, bara jute gintzen, eta, ba, zian erlazionatzen kadiz eta txirigotak, ez? Eta, ba, pixkat investigatzen. Bai, eta kuriosidadia kin, esartu nintzen ikusteko zezan hori, eta jo, errepent ikusten hor, txeguala mundu bat, eta beti, ba, erlazionatzen dugu, atxirigo, eta katxondegu, eta gauza biekin, baina, ba, segitxuan deskubri honen eban, ahi ba, e, hau ze dau, e, aurre da, hau hemen e, gauza, e, kontatzen dira, gauza kertzen dira, eta rebindikazio konstante bat da eta pizkanaka pizkanaka hola zintzen, eta gero eta gehiago ezagutu, gero eta gehiago ezagutu, eta gero eta gehiago gustatze jatzu, eta ikustu oso, azkenian, e, e bizitzeko era bat dala baitza, ez? Karnabala, e, oita ordu, egun hastian, eta haman bilabete urtian. Bai, bai, bai. E, ni iritsi nintzen, hau kontatu izan dut, e, ni iritsi nintzen, karnabalera, porque, bueno, ni Twitterren emilen, bale? Eta mm, Twitterren, zegon, trending topic e, koakaren zerbait. Eta jende pila bat komentatzen, eta ni moska kristo hau Eta ikusi nun link bat, e, zuzeneko batera. Eta zan, e, 2000 amabiko, ez da, ez da, horren beste denbora, eh? Zan, 2000 amabiko finala. E, Los Puretas del Caribe, eta mm. guzti hau. Eta ikusi nun, eta eltu nintzen flipatzen. Esan, ze movida da, hau. Bai. Eta hortik hasi nintzen za, e, hortik hasi nintzen za, bale, lehenko ikusen un 2000 eta mabi, gero hasi nintzen e, 2000 eta maika, ustez 2000 eta maika zala e, e, eta guzti hori bera lukaren hau. Bai. Ez hagin bai. 2000 eta maika zan, baina lehenko tarikoa entzun una hori zan, oza, pixka bat atzera, e, eta, bueno, pues hasi asinint, nintzen, hasi ezagutzen, pues kanijo entzuten unasko orduan, eta, bueno, pues, beste gauza batzuk, ez? Eta, Eta hori, eta hasi nintzen e, pixka bat, e, bueno, entzuten iristen zitzean, ez? Eta gero ju nintzen pixka bat e, zabaltzen e, modalitateak. Zen, ka, e, zuk esan dezun bezala, lehengo, eza, txirigotak dia agian ezagunena, agian... Mm, kaisetik Kaizetik kanpo gehien ezagutzen dana, baina txirigotak ez, ez da bakarrik txirigotak, daude Ma. lau modalitate txapelketa, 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 e, eh, ba, eh, txirigotak, konparsak, koruak eta kuartetuak. Eh, eta bueno, pues, eh, askotan esan dugu, no, podcastan be kontatzen du no, zela zer desberdin tasundaren gutxi gura bera or orokorrian, ba, den eta konparsaren arteko diferentzia gehien bada, eh, bueno, berez, ofizialki dago e, eh, eh, estatuto bat bueno, estatuto, lege batzu dare reglamento bat dago, eta hor, ba, zehazten ez, ba, eta bat eguki behar ditu gara, ez da izen badan exactamente baina, ekide kopurua eren arabera, konpartzetan da bidez, kide gehiago izaten dira, ez da izen baga baina... Uste, uste diala, diela, amabost eta amabi, ama esango nuke, bai, hai, baina ez denako guzti bai, Ez da egiten esatamente, baina bai, e, eh, gehien go, go tope goitxik bat dago, kopuru mm. aldetik, eta gero gitarretan be, konparsak e, eh, bi gitarra ditue, eh, musikalki elaboratua o gehiago elaboratzena de musika, eta letra be, ba, konpasa da, e, e, fina hua, poetikoa hua, eta, Ta eta, eta ere prinsipioz, oza, sea, e, e, iritsi da bat, zeinan, e, nasketa hundia dagoen, o sea, askotan... Vale, vale. e, konparsa batzuk atxirigotatuak dira nahi balin bat esan, eta atxirigotatuak vale. konparsatuak dira, orduan. Hori Baina teorikoki, e, E, txirigotak humore erantza jotzen du gehiago, eta e, konpartzak, e, pues, hori, e, konak, poetikotasuna, eta ezakit beste, beste rolio bat bilatzen du. Bale, eta gero be, e, ba, da, Paco Alba dala e, sortzaia, ze, lehen txirigotak bat ez esistiten zira, baina egon zan Paco Alba izaneko autore bat, Eta, bueno, ahorrekin zeban, nola baitz, ba, azizan investigatzen e, gauza berrixak sortzen, eta de repente kontuatu ziran, hau ba, jaz, ezin dutza, honi ezin dutza txirigota esan, honi beste izen bat ipini behako. Eta orduan sortu zen, komparsa. Beste, ba, hi, ba musikalki gehiago landuta, letra bedez eta e, historia ba, hori da ez, e, de komparsa dena. Mm. Eta gero, ba, komparsa txirigota, gutxura bera horrek esan ditugun desberdintasun horrek, eta gero dare, koruak, ba, ja, e, mengo abez batza moduan, e, jende askoz kopuru ondixaua, e, e, kompasa de e, da, musika salia baldin zuten, nik daki dana dena, dena bera, kompasa bat da, bata, oza, e, tangoa beste kompasa ez botan bat dauka, jende gehiago da, beste, da zeharo ez Bai, bai, oso, eh, berrogeita hoz pertsena uste, tizen daitezko. Bai, da hori gentako, bat, zara, musikal, bat, prasik, praktikamente gainera. Osa, batzuk ikuste itxuz eta kristo montajea ditxu eta ematen doza ele ikusten el rey león. Bai, bai, ez, azken, urtetan urteetan oso, oso, eh, oso rollo musikala bezala daukate. Bye, eta gero bai, gero gainera koro batzuk niri zaizkit pertsonalki, baino. Eh, eh, el coro de los estudiantes eta horrela, horiek egiten dute oso oso eh, ikusgarria eta, eta eh, ez ez? Bai, eh, eta txaparen coroa, ez? Hortengo... Bai, bai, bai. ez, poa nire asko guztu gata. Bai, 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 ez. Txaparekin nik daukat... Eh, eh, o sea, orokorrean oso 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 chaparen fan, baina azken urtetan pixka bat rebentatu iten zian, baina aurten berriz bueltatu da nere ustez bai. gustatzen zaiten chapa, así que ni pues bai, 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 bai. Bai, fuerte vuelta da bai. Bai. Bai, porque eh esa tienda de chapa, por cierto, eh, zen eh, agrupazioak askotan ezagutzen dira autoren izenez. Ez, ez dute, o sea, agrupazioak askotan edo taldeak askotan mantentzen dira, ez dute zertan, eh, baina askotan mantentzen dira baina urtero e, obra ezberdin bat dara mate. Eta orduan, obraren izenez, ezin, e, bueno, ezagutu daitezke obraren izenez, baina nola urtero aldatzen den, ba, ezagutzen dira e, autorearen izenez. Bai, Autorea, ba. Normalean berdin izaten dalako. Bai. Eta hori, eta txapa da autoretako bat, e, bastante leineroa, eta oso ona. Osa, Bla, pizkate esa karnamala zagutzen ez da igual asteko modu politxe izan aldala txaparen eh, agrupazioak entzutia. Bai, porque eh, askotan komentatu izan dugu, eh, guk entzuten dugu karnabala euskal herritik. Ta, guk entzuten dugu karnabala euskal herritik, horrek zen nahi du, eh, guez gala kai zenazi, guaz zidea euskal herrian, eta zidea pues, euskal herrian erlazionatzeko modu batean. Eta, e, e, pues, agrupazioek, karnavaleko agrupazioek daukate e, formato bat, da, bueno, e, e, zita ateratzen e, e, bat, vale? deitzen dela, kuplea, e, bueno, bagian Euskal Herrian, pol, bueno, ez dakit polemikoa, baina txirriantea izan daitekena. na. Da, bai, e gara. Sanayet, paso, dobleak daude, paso dobleak eta tangoak daude, diala e, serioagoak, oi, oiekin errez, eh, e, sintonizatu daiteke, nahi, nahi bastu esan, baino kupleak diala humorezkoak, kau da, humorea eta harina, eta humorea eta harina askotan eh, topiko oso txungotatikan, oso Bye. txungotatikan junda. Bai. Eta hor neretzako, nik esan behar dut, niretzako kupleak dia oso zaiak, osea, <laughs> kuple batek grazia egitea e, bastante ez doikoa, baina eski ja, kuple bat e, erdi pasablea iruditzea, ja, milagro bat, e, urte batzutan, milagro bat izan da kuple bat erdi pasablea iruditzea. Orduan, bai, bai. Ba, ni kuplekin e, e, e amorro diosetan moduan. Bai, oso, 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 oso gutxitan dut barre, baina ja, aparte, ba, ez da, idun more motoa dizkata gustatzen, baina gero, bestetik ba, zaila izaten da, benetan, jajaja barrez edertia, nire kasuan bai. Oso, oso, gutxitan paso orduan pasatzen gata nahi esate, ostra, Bai, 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 ez, eta e, gainera, kupleek daukate niretzako komposizio superberezi bat, Dala estribiloa. Estribiloa so yeah. guai da. da, bai. E, ku, kupleen artean estribiloa bat kantatzen dute eta e, petatzen dunean jendeak estribilo ikasten du eta asko-asko e, E, kantatzen da gero. Osa, gero e, fallan, falla da antzokia, vale? Dena representatzen dena antzokia. Ba, e, fallan, e, aktuazio eta aktuazio artean, e, posibili behar dia dekoratu aldatzen da guzti hori, eta hor jendea jartzen da kantatzen. Eta estribilioa kaskotan kantatzen dira. E, Egia esan, ego nahi zaurten ikusten, eta, da, bueno, ondaka izen ikusten dugu. E, eta ondaka izen e, dago tipo bat, E, ibiltzen da publikoarekin hitz egiten da hori eta jendeari eskatzen dio estribilla kantatzeko eta beti kantatze ziote Juan Carlos Aragonenak eta gainea eskeiz ez, ez, gainea e, urtez berdinetakoak osea beti betia berdina eta da como me vale baño ez dakit ez e, gehiago daude gehiago daude bai bai oso dira Gainera, sports, e, es, esan dut, esan dut e, beti urte berdina, eta eski seguru nago, Ibanek ikusi zeinez, ba, ekila ze estribillo eta zari nahi zen. Come on, baby, seguramente. Come on, baby, Bye. come on, baby. <laughs> bai. e, Bye. eta gainera zuri, e, bereziki, oza, nik, nik e, autore honekin ere, e, neukan, erlazio pixka bat gatazkatxua, baina zuri asko gustatu zaizu eta, eta zure karnabal zaletasuna bastante piztu dun autore bada gainera, ez? Eh, bai. Juan Carlos Aragón. Bai, lehenengo, ba, lehenengo e, eh, paso horretakoa eh, notena mundu hontan Bada, izan zen, bere, en el norte, los del norte, itzen da. Eta, bueno, kontatzen hau pixkate, pixka polemikoa da berez, ze, eh ba ez dakit, ni bera se se sentzuten zeban, ez? Baina kontatzen hau en el norte los del norte eh ba zela iparraldean eh, jendia hotzagoa da, eh beltzagoa da eta egualdian ba zan da, en el norte los del sur pasan hambre, en el tren en, en entre la gente, eta gaut, olako hau orduan, pixka polemikoa da, nik txekula ez dut ofensiba moduan, eh, niretzat da, eh, azkenian nere, nere, ustez berak nahi da bena esan, oso ondo bizi da, eta hortik gorakoa, eta hortik berakoa, eh, eh, ba bueno, importa, ez eh, ardura. Eta, ba bueno, berez dago polenika horrekin, txe, esan nahi da el norte, Euskal Herria ari gulsari da, momentu baten esaten da, o, bueno, gauza batzuk esate hitu, orduan, pixkat lagatzen zaitu, hola, ba nik txekula ez hartu e, ofensibo moduan, Eta gainera, badix izan dozta, ulertzeko, zela, handi da ona atorren jendia, gure iparralde ontara, bueno, gure iparralde, oza, sea, gure iparra ez, gure Euskal Herriko egoa, baina, vai, um. eh, zela, ba, jendia handi da ba, igual, ez gula ondo, ondo hartu, o, o ez da, beti txoke ba, hori, ez, eta, eta ba bueno, zela ona etortzen etorri izan genia, etortzen da genia, ba batzutan ba bela o beintza lehen ez bala babes hori sentitzen babesa edo ez dakit e, ez zela esan. Orduan bali izan dosta baitza ulertzeko hori ta jo, hori entzun esan da jo, ba hemendik aurrera baten bat datorren handik aizetik ona, Andaluziatik ona, ni, ni besoa zabalik hartuko eta hortalako e, bali izan e, e, de hecho, neri gauza bat asko ditzen ditu eta kau, da, e, kaizeko karnabala, da, kaizentzako. Esa nahi dut. E, neri gustatzen zait kaizeko karnabala, baino ni ez naiz kaizeko karnabalaren e, hartzale originala nola ditu zateko. Ez da, ez da neretzako eginda. Orduan, ze gertatzen da? E, kaizeko karnabalean, kantatzen da, askotan, kaizen klabean, edo... Em, kaizetik. Eta kaizetik agian ez da nere ikuspuntu berdina. Nik agian beste ikuspuntu bat daukat. Eta e, eta balio izan dit baita ere e, entzuteko. Osea, ulertzen. E, igual nere, nere ikuspuntutik ateratzeko. Eta agian ez du nere ikuspuntua mugituko. Baina beste ikuspuntua entzutea eta hori interesgarria hori interesgarria iruditu zait, naiz eta batzutan iritsi puntu batera txirriantea, bale? baino, orokorrean orokorrean, e, oro egondia asu asko entzunditu ala gauzak ba, nintzelak berezik identifikatu asentitzen, baino interesgarri izan da hori entzutea, eta batzutan konturatu naizela, joder, pues, onta narrazo ia duka, e, pues hori, zuk esan dezunaren arira pixka bat, ez? E, kaizeko jendea, juten da adibidez, igual onea etortzen da. Da, juten da, eta bereik daukaten bizipena da jutearena, eta nik daukadan bizipena da guk jasotzearena. Eta, komple eta komple komplementatzen dira, bi, eta adibiez hori oso guai dago. E, gero, beste gauza batzutan, adibidez, e, ezakit, eh, txoka, txoka ezakegu edo, e, eh, ezakit, erregearen eh, edo estatuaren inguruko ikuspegia edo ezakit, ez, horrelako gauza batzuk. Pues hor, baino interesgarria da, oza, niretzako interesgarria da, eh, hori, eh, elkarrizketa bat bezala sortzen da, batzutan nire barruan inkluso eta molatzen ditorrek. Bai, eta gero gainera beste bat, ematen dutzula aukera ezagutzeko hango jendia ze pentsatzen dabeen zela bizian, porque ni beti esan otau da, bera guretzat bertxora eta dan adibidez. E, e, eta han, ba, esan otan jendiak gauza kontatzen ditu, autore batek gauza kontatzen ditu. Eta Bye. autore hori e, eskertia baldin bada, ba, ba, kontauko ditu gauza batzuk, eta eskuma tiarra baldin bada, beste gauza batzuk. Eta fue horre bali sogotzu, edo adibidez, beti dagoen topik hori, ez? andaluzak alperra diala, ez tebela lan nikitzen, eta gero errepenten, zuten oso, e, eh, paso doble bat, agrupazio bat, superleinerua, esaten kekiren trabajo, kekiren oz trabajo, eta orduan, horrek bezortu dut, honek ez alziran alperrak. Oso, oso klasikoa da, gainera, eh, bueno, klasikoa igual galtzen ari da, baina, eh, bastante klasikoa izan da, e, eh, tablatura, eh, eh, e, vale. e, bai. igotzarena, bai, eta pankarta asko eh, lanarekin zer ikusi bai. gero ere, lehen nahi patu egun, Juan Carlos Aragonek daukan pasodoble eh, paso doble bastante famatu bat e, eh, e, eh, gaitan oz e, eh, itzeiten, maia. kantatzen. Maia. Eh, urte batean aterazun aterazun e, eh, bat eh, nola zan? Serenisima. la Serenísima. La Serenísima. Eta kantatzen dena, ita, bueno, italianos. <laughs> A ver, <laughs> e, italianos... Mm, Espaino italiano, antzeko. Bai, o sea, baino, italiano, bai, italiano zeukan irekin bukatzen zitu laitzak. O sea, ez dara ezan... Ez dara Ule italiano. Ulertzen Ule, zan. Bai. Ulertzen zan, kantatzen ari zan. Bai, eta... E, eh, kantatzen pasa doble bat, esaten... Ez azizun esaten, ez dara kantuen gaitan, no? De hecho e, neri gustatzen zaite asko eta orduan e, erabiltzen dut e, erderaz ditu denean gauzak, nik oso gutxitan egite denean gauzak erderaz, e, ez la kuento en <coughs> kastellano esaten dut. Bai. <coughs> eta hori. E, ba, eta, eta, eta justo paso doble hori bastante leñeroa da, oza sea, hori izan de e, <coughs> mezu hau nahi dut jende guztia kulertzea ez egotea tontakeririk eta orduan Eh, esta la canto en gaitano eta... Men, <coughs> bai, gainera zaten, nah, ditano, eta gainera dago, la canto en gaitano eta eh, reivindikatzen hau, que Andaluzia no es eh, la duquesa de ¿eh? Alba y, ni toros ni tierra de señoritos. Andaluzia es tierra obrera, tierra trabajadora, eta zot so hortan sala, eh, se reivindikatzen zena baitxa aspecto hori. Bai, a, bai. Bai, eh, di... Bai, Bueno, eh, aurten eh, Martínez bere lehenengo paso goblean precisamente hori kantatzen hau Se eh, le gusten dan, Cádiz, Campoti, que tal ver se en un tema que está paso Pues de, de fuera está eh, aquí exactamente, se la aman. Bueno, es que verá, esquema de fuera nos ven como pagos. Eh, dentro hay tanque, eh, la policía nos manda tanquetas a reprimir huelga sobrera De fuera, eh, playa y turismo. De dentro, miseria y hambre. O sea, y Chendao, eh, vi, bai kanpoko ikuspegia eta barroti zela ikusten eta oso paso le politxe jatan. Ez que, de, hecho, eh, and, andaluziar eh, artista askoren eh, tematiketako bat da hori. Zen, eh, Kar, neri Carlos Cano asko guztetan zait, eta Carlos Cano kere komentatzen du eh, abestiren batzutan. Eh, nola... Eh, hori ez, eh, jendeak eh, art, erlazionatzen du beti eh, E, pozarekin, e, e, gauza harinekin, tal, eta ez dia konturatzen askotan, e, bertan bizitzen dian drames, ez? Eta karnabalak bauka gauza harine eta, bueno, no, gauza harine ez, bauka e, ba, pozaren aspektu hori, gauza e, festibo hori, baina baitare bauka beste gauza leñero hori, ez? Bai, bai. Que precisamente, seguraski, eh, esango nuke eh, Andaluziatik kanpoko jende asko horrek erakartzen du. Ez, bai, bai. Eh, o izan Neri zazan, ba, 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 deitxu zostan gauzetarikoa hori izan zen. Eh, eh, ni pentsan nena nengo en izan da ostras, hau zeda, hau... Lehenengo gozatorri jatana, aurre bindikazinua. Ni gainera akordatzen naiz, e, eh, telebistan jarraitzen hasi eta ba, bi mila mabikarren urtean, egor inguru hortan, e, eh, gainera oso urte politxe izan zenan, porque e, eh, la pepako konstituzioaren berreungarren urtia oso zala, mila sortzion da mabian eh, zinatu sala, eta orduan bere kaprobetxau ze behin hori izateko, pues, ba, hemen kadizen, sortu zane, eh, askatasuna frantziarren invasioaren aurre, aurrean, ba, oin berriz behar guazen askatasuna mendik eta oso aurrupazinen politxak egon ziren ideia hori landuta. Eta urte hortan akoratzen ez, aurrupazin asko izan ziala horren inguruan, eh, askatasuna eta horri eh, eh, buelta bat ematen, eta jo, nik kusina hori, eta zena, ostras, hemen, ba hori, pues, eh, e, gauzak ezaten eta gainera, e, eh, gauza potentiak eta rebindikatibuak, eta askotan, nire ideiekin bat itzen debena, ez? Eh? Claro, es que, eh, de hecho, bago, mo, em, bago mo, mo, mo modalitate bat, es bago eh, formato bat, eh, bueno, el satén salió la piropo a Cádiz, dala, eh, pues, eh, pues, Cádiz en, es, eta que está agoratzea, está e, neri kostatu zean sartu naiz, sartu naiz, baina, haibiz, e, piropoak aiz eta gero dago, e, neri asko guztien zaiten, e, bat, e, komposizio bat, dala kuarteta finala, Osea, bai. kuarteta, mo, kor, kuarteta finala kontxeratzen komposizio berezi bat, agian ez da, baina nik horla kontsiratzen. dut. E, hmm. e, popurri bat dago, bale, sortzi minutuko eta sortzi minutu hoien barruan daude kuartetak. Mo, sortzi minutu gutxi gora bera. Eta hoien barruan daude kuartetak. Eta kuarteta bakoitza da ezberdina da. Azkenengo kuarteta izaten da niretzako berezia, bueno, asko dute berezia baita ere, da, dalako emotiboena eta biz, pix, pixka bat e, labur biltzen du e, ba, e, agrupazioaren ideia, ez? Zen, bueno, hogeita mar bat minutu kantatzen du agrupazio bakoitzak eta pues, e, ze, ze ideia ze ideia representatu nahi du, hor ba, or, gelditzen da eta nire guztien zaizkit asko hoiek. Baino, guztien zaizkit orain. hasieran eran, leheneroa ez balin bazan, ez zitean gustatzen. Mai. Eta, eta gero, junintzen, pixka bat sartzen, pixka sartzen, ez, eta, eta baloratzen modu ezberdinean e, ba, guztiak. Mai. Eta niretzako kresten deskurrimento izan da, iristea, e, iristea hori baloratzea piropoak, zen ez nahizka izen, Mai. e, e nahizka izen egon. Ose zen nahiz, ni ez neizka izekoa, ez neizka izen egon, eta orduan, e, piropo bat, kaizi piropo bat, iristea oso fuerta Bye. iruditzen zait. Bai. Eta iristen dira, iristen dira, sea, iristen dira. Eta, en, kasu hortan nahi bidez, gata, sea, bon, nik kadiz ezagutze eta, eta, bueno, ba, kadiz, kadiz piropo bat guztatze gata. Eta, aparte, e, horrena gehiago da estrapola estrapola o aldala. Nei gehiago gustatzen tematika dira. Alde batetik, eh ba eh ezatu dute modan desde Cádiz y para Cádiz, para Cádiz, kantatze dutenean. Eta beste bat, eh metakarnavala, karnavalaren inguruan giratzen da ideia eta konpas eta eta agrupazioa. Eta, eta hori gustatzen gata se ikusten dut erreztasuna estrapolatzekoa bizitzara. Ze adibidez, eh, piropo bat kadizi kantatzea da e, bizitzari kantatzea, Nik gole guztu, pixkate poetiko eta filosofiko jartzen naiz e, da, eta ebi ez karnabala argitarra da, bizi modu bat. Xa, karnavalak karnabalak eragiten dutu bizitzan, ze karnabalak inabirazte dituzu sentimendua, jasotze dituzu emozinuak, e, kanporatu bat dituzu emozinuak, osa, karnabala da, nik besatot, un modu ebi eta bai, bai, ados, urte ur ur dugu, jako, emozina gora ibiltzen dira, eta edo zer gauza bizitakoa dira zialda karnabalaren e, eh, koplaren batera biritza Eta meta karnabala anean, porque bizitari buruz adia berbeta. Eta askotan, kantate ez dakit, e, e, karnabala baina berez, nik pentsatzen, pentsatzen dutena da, vale, bizitza polita da. Eta karnabala bizitza dezbizitza guztatze Baina, mm pola estrapolatzea eta kaisak ini, kadizi kantatzea eta iguala pasatzea gata. da, e, bizitzari kantatzea. Gero gisa, ba, metaforikoa da, eta, bueno, ba, igual, geisa osentratzea, ba, dit, e, fizikoa da kadiz eta hori da, baina, baina guztatzea gata asko horrega Ze, e, ni ara juten izenian, o, o, hango jendiak ba, ikustu beste, beste bizimodu bat da. Desberdin, desberdin na, pues, e, Mu, bizi, o sea, ez giroa o, o historia gaitxik, ez dakit baina bezberdina gara, orduan, eksotikoa guada, da, orduan, ba, beste batzuk guten dira ba metara, beste batzuk hemen gelditzen dira, eta neri guztatzen gata mm. Eta orduan, ba hori bat, nik agrupazin horrek estrapolatzea eta bizitari aplikatzea eta horre esaten dana, ez? E, mota e, me, e esaten dana. Neri metakarnabalak E, saturatu nazake, hau da, Ebago ba baudea baude agrupazio batzuk, dala, e, metakarnabal pura eta pf, e, horrek agobiatzen dit, pixka bat ondoago. gainera, e, metakarnabalak dauka sentxazio raro bat sortzen dit e, zenka hasian ez nun ulertzen ezerrez. baina orain nah. e, pixkat sentiarazten hau barruan, ez dakit nola esan. O ja. kau, e, urten poderioz, e, noa ulertzen askoz gehiago e, erlazioak eta gauzak, ez? Eta e, metakarnabala askotan baita, baitare da leña. <laughs> Osea, eta, ora, eta orain nago ulertzen geroz eta gehiago hori. Eta orduan, alde batetikan, ondo sentiarazten hau, e, sentitzen aizelako barruan, oza, komunitate horren barruan, hola itzateko, baina, baina ez da zerbait... E, o sea, ge, e, gustatzen zait e, gauza bat gustatzen zaitena komposizio ez da e, ez eukitzea kaduzitate data bat. Eta metakarnabalak askotan kauzitate data eukitzen du. Ez beti agian, baina askotan bai dauka oso momentuari loturiko zerbait, ez? Bai. Eta e, gustatzen zait e, pentsatzea e, zer, pasadole bat e, mendik iru urtera, oraindik ere egon eh, goda ez? Da horrek asko molatzen dit, pertsona bai. Ne, ne iguala pasatzen gata, justo, gainera komentatzia nahi naban hori, e, eh, kaduzia de datan esan dozuna, ez? Ne gustate gata la entzutia, oinda mal urteko paso doble bat, eta ba, e, jarraitxo aldara aplikatzen, eta eta ez dauka, bueno, hori, ez, da, ez da la, ez da la pasau, ez da la beste garaiko hau bat. Eta precisamente metakarnavala nik usteo gai dela eta ba, autore honek ondo itxotela eta esain honek, ba, igual, ba, de falta gaitxik edo, ba, ez da, mm. bai, eh, aspektu hori, ez? Hain gisa da, orten ari bidez, aurpa, zinen asko zentra dira, ba, igual karnabala, otxaian biharrian, e, eh, maiatzean, ospatzen ara, orduan, kal, hori, hemen dipostu urte barruan, entzuten dugunean, guk igual ez, baina gure ondoren guek, entzungo dabe hori, o, pertsona bat, oin dara, mendik bosturtera, azten baldin bada karnavalian, zango, oi, ze pasau Ja, da, ikusteko ze pasau urte hortan. Hortan, ez da, galdu itxena da la idea de febrero, ozean, eh, metaforiko kiera da, otsaia, ba, handa, ja bete, eh, o sea, metaforikoan, karnaval askotan, esateko otsaia esaten da, Oza, sea, referentzia asko itxena metaforiko ki, eh, rupasinok eta eh, aipatzen da otsaia, karnabala orokorea otsaia izutzen da, batzutan Naiz eta batzutan urtarrilean hasi eta e, batzutan e, martxoan bukatu, baino otsaia da karnabalaren hilabetea. Horria, horria. Ordan metaforiko hori aipatzen. Ordan aurten asko aipatzen ari da baita bai, ori, maiat. Ordan gelditzen da ez da ez dakit. Neri be aurten hori pentsa dut, eh, e, metakarnabala aurten fiska larua ala. Egia baitare, e egoera arraro honek e, e, gara, gara izaldatza, oza, sea, e, obbioa irudituko zaiztu baina, oza, sea, COVID-a gatik aldatu da. Vale? O sea, ez, de, ez dugu lako baina, oza, sea, zen ez dio inorri harrituko, baina nori, COVID-a gatik aldatu da. Eta horrek egin du, e, oso, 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 oso momentu berezia bizitzea, ez da? Gainera zuk e, gazteizen bizizan zenuna. Eta da, e, kao, kaizeko karnabala dago oso lotua, ez ez, ez bakarri korri, obviamente, kaiz iriari orokorrean, menio, kaiz iriara orokorrean dago oso lotua, kaiz futbol taldeari. Eta e, aurten, lehengo aldiz historian, seguraski, eta seguraski, azkenengo aldiz, zen, esan dugun bezala, otxalian izaten da, e, gertatu dana izan da, e, kaizek lortu dula, lehengon mailan mantentzea, azkenengo jardunaldian, gaina eso gauza epikoa izan da, azkenengo jardunaldian, eta karnavalaren barruan. Osea, hori da oso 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 gauza ezzoikoa, Bai. Eta probablemente zegoen nahi nioiz gehiago ikusiko. Bai, pasau izan da, askotan golak eta ospatzia, horren akordo bai daukan nik, ba, usto, ba, utzaien, ba, partio bat, eta gol, entzuti arrepente, porque hori be, haipatzeko, da, han teatruan, han, e, antzokian, fai antzokian, egon leik agrupa zinio bat, bere repertoi xamazen, eta publikoarekin interakzio bat ematen da. Horbe debate, debate agoten da, eh? Ia publiko esiliko gombian, o... baina, e, eh, gert... de hecho, oso oikoa da, eta oso politxak gelditzen da, o gelditzen zan lehen behitzat, ba, e, abesten ari zan, agrupazio bat abesten zeuan bitxartian, ba, e, e, antzokitik e, antzoki tijendia, ba, ke bonit, o kai, o lako txixoak e, e, itxenditzu, eh? Zorduan, e, konstantia da, eta eta e, agrupazineko be, ba, e, abesti eta ibiltzen dira interatuatzen publikoakin, eta pixkat, e, espetakulo bedezia, alde hortatik, bai, bai, oso gutitan, o, inoiz ez da hori, oza, sea, ze beste, e, ze beste e, e, kultura, e, bueno, kultura gertatzen da hori, Publikoarekin interakzio, interakzio hori, eta hor baitxasortzen sortzen da baitxasortzen mapatekotasuna ba, ta horraitzik esatu ni betik e, be, bertsolaritzaren antza dauka, ez da igual obviamente zigarro desbernia, baina bai. baina mapatekotasun puntu hori be badauka. Ba, e, gainera, e, oi batzuk e, denboran zehar luzatu dira, ba, zuk esan dezun kai eta gero e, e, bueno, Maria Laier babuna ituriko batek egiten zuen oi bat oso mitikoa gaitare agrupazio guztiekin, eta kai hori e, gainera momentu oso konkretu batean esan, barda? Eta ez balin bazu, momentu konkretu horretan esaten, hortik kanpo esaten balin bazu, e, jendeak aizki behiratuko, behiratuko izu, momentu konkretu batean e, beharreko zerbait. Eta ezakit ba, euska bere gauzak, ez? Bere magia, bere magia euka gero gainera daude poetak, diala, e, bueno, poeta esaten zaie, E, ba, pertsona batzui, ba, ba, pasioak gidatuta, azten, e, edo e, zer gauza, eta askotan, e, ez, du, ez dut lapegatzen, ez errez, ez du rimatzen, ez du ez errez, ez du ez ez Eta, pas, e, izaten da oso graziosoa, ba, ba, batek botatzen du bere ilusio guztiarekin, ego guztiarekin zerbait, eta eta ba, publikoa jartzen denean, zeizea esaten, hijo mio. Eta ez, ez dakit, hori neri asko guztatzen zait. No, eta hori no esaten... Hori. Eta esaten zenunarekin eske belen e, lotu nahi nun horrekin, zait, eta orain esan zula berriro, bertxolaritzarekin, e, ba, ago, e, ezke, ez, ez los seguidores de ar, nola, los, e, Arturito da, eta izenean, baina los seguidores de Arturito izan daiteke. Arturito izan leke bai. Dauka, e, dauka, kuarteta e, finala, neri esan dut, esan dut, esan guztien zaitela pila bat, kuarteta finala dauka esaten dula e, oiteago el juramento de estas coplas sobre las tablas del teatro falla. Eta <laughs> e, nik e, askotan esaten dut e, e, bertxilea etxapelketa nagusiko finalea noanean dala horren euskal bertxioa. Zen, e, faliako txapelketa eta e, bertxulari txapelketa nagusiko e, sa, faliako finala eta bertxulari txapelketa nagusiko finala e, e komunean daukaten gauza, bi gauza azkate komunean, dara, bat komunitatea batzen dutela guztiz eta bigarrena super <laughs> luzeak diala, oza, berezik luzeak diala. faliako finala, azten da Gaueko bederatzitan, eta bukatzen da goizeko vale, beratzeak ya. aldera. Osa, esan egin, ba, amabi... Ba, haidu, amabi ordu, más o menos. Eta, ma, pues, eh, txapelketan agusiko finala, antzeko. Eh, ez, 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 horren luze, igual sortzi ordu dia, baino, osa, esten da goizean eta bukatzen da gauean. E, eta... Ma, eta... Eta hori, ma. eta, e, e, lotura egiten dut beti e, e, esaldi, esaldi, horrekin, porque iruditzen zait super, super, e, gainera, daukate, irugarren gauza bat lehen astu zaitela esatea, eta eh, irugarren <coughs> gauza da, eh, tradizioari rekonozimentua. Bai. Eh, leku askotan ikusten dut, como eh, berria eta zarra elkarren arteko borrokan, hmm. eta aldiz, bai bertxela eritzen, eta bai karnabalean, zai eh, jendeak badakin hundik handa torren. Ez, bai. jendeak badak undikan datorren, eta e, horri errespetua handia zaio, eta e, oso presenteukitzen da hori. Hmm. Bai, bai, hori egisa eta, e, bai, oza, beren historia asko da inpatzen nahe, e, beren e, kopletan eta gai edan ikusak hori pasiño Ja, historiako, oza, karna, bai karnavalaren eta bai e, historiaren E, momentu momento konkretu batzuen inguruan jiratzen da, ez? Ba, ba ez da hankaizen adibidez, ba eh ba hori, ba frantsesen aurkako gerra hortan asko oinarritzen dira eh sortzeko, baina edo adibidez, bai, gero eh karnabalaren inguruan be, ba e, aspaldiko autoreak hartzen dituzte eta ba monografiko bat itzen da be, monografiko bat itzen da be autore horren inguruan, ez? Eta hori ah. egisa bazia nah. okazu, e, oso e, barneatu eta aukera beren iragana, eta barak oso ondo nundi dato zen, eta inkluso horrek e, sortzen nago askotan be, e, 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 txoke bat sortzen dago, eta debate bat sortzen, sortzen dago jendiari, ba, ostras, e, hau ez da, ba, beti ez, ba, las vanguardias beti aziran e, txoka hau eta hori komentatzen dago, ez tolno ez karnaval, no es carnaval porque igual está eh orain dela sana o na, claro, hori debate hori pasatu da debatel... biez kuartetoarekin. Kuartetoan Mai. errimatua izatea eta, o sea, ez gauza batzu galtzen ari dira eta eta jende asko dago horrekin e, arraro sentitzen, ez? Mai. Eta baitare hori egiten zan, e, neri guztatzen pila bat espresioa, e, Osea, lo lo seismo haren movida. Eh, asko expresioa eh, eh, carnaval pola escuchar por la radio. Bai, bai. Ez eh no la len irratizen tuten zan ta orduan hitzetan des deskribatu hartzen jendeak entzuteko irratiz. Jendeak irratiz ulertzeko. Bai. Eta gaur egun eh recurso visual asko erabiltzen dira eh agian kentzen diotela graz, o sea, kentzen diotela inderra, letrari, ze e, daukazu refuerzo hori eta orduan, grazia asko agian e, gaur egun, osea, bueno, asko ez baino gaur egun, geroz eta grazia gehiago, geroz eta momentu punt, puntero gehiago e, ez daude letret, letretan oinarritua baizik eta gauzak egitean e, gauzak Mai. erakustean eta ordun hori aldatzen ari da hori aldatzen ari da Bai, Eta e, gero beste gauzat, e, nire gustarte gata ariketa hori itxeko, itxia barkatu. E, adibidez, nire gustarte gata e, bertxolaritan, baina azken adizan egizazan ez nago asko jarretzen, baina bai, e, bak, e, adibidez, kartzelako lan ipintzen e, da e, nire, ez da Eta gai bat ipintzen da. Ba, seguro nago, dagoela karnabaretako koplaren bat, edo kuartetaren bat, edo agrupazioaren bat, erantzuna da bana Eta hori gustatzen gata, ez gai eipintzen da nian, eta ze, ni, azken nian, ni behintzat, e, bai, eldu berri gara gu mundu ontara, eta gure e, mengo almazena oso txikisa da. E, bertan esate oztazu, ze kantatzen da bena, ez dakit, ez dakit, e, Gerra iburuz, ba, igual, bueno, gerra justo oso rekurrentia, right? bai. Gerra bai, baina bueno, imagina, olako gairen bat, eta, joe, ba, ni oso limitauta nago behintzat, eta igual, ba, bueno, gero egitza itxe osula eh, bilak eta bat, eta orkitzen oso zehose seguro. Eta hori harik bueno. eta gata itxea. Eh, gai bat proposatzen da nian, eh, eh, iruna bertxo nahi duzun eta neurrian, mm -hmm. ba, nik sekan tauko hande ban, eh, eh, ikuste egitiko karnabala o sea, erabilitza. Gainera, kontuan hartu behar da, eh bi, bi paso doble dauzkazula saio bakoitzean e, uste diala lau ez? Lau saio izango zian de normal, oza, sea, urten e, uste tiru diala, baina nor, e, eh, normalean lau e, ez? E, bai, bai finala mai. ordenak, semifinala, preliminarrak eta finala bai e, vale, bi, ordun, sortzi Zortzi, paso doble, zortzi, paso doble, kantatu itzazkezuna gai ezberdinez. Bai. Unda berrogeita eh, agrupazio inguru, claro. urtero. Bai. Claro. Zezen nahi, eh, eh, inabarkablea da, horre eh, guztiak, o sea, bai. eh, justo kontrakoa. Eh, eh, guztia abarkatu ez dake, obete esan. Bai, da. Vai, vai. Gala, bai, bai. Ikutze ditxoa da, gai guztiak, bai, bai. Eta historian zehar, pasaudian gauzak eta bai. E, eh, nago, eh, lortzen dozula, zoze aurkizia horre. Eta ez bakarrik paso, ya, gero dago, presentazioan bai aipatu alda, e, e, popurrian bai aipatu alda. Bai. Zetek. Eta eta gero, claro, gertatzen den gauza bat, eh orain chapelketa erdian gaude. preliminarrak bukatzen ari dira eta ni ez nez gogoratzen preliminarretan kantatu dian egonez ikusten egunero eta ez nez gogoratzen ez preliminar, nez preliminarretan kantatu dian e, gai guztiez Bai, bombardeo eh, bat, da bat, eta azkenean mm, ikasten baile. zu filtratzen. Ikasten Bile. zu filtratzen, eta, baile. pues, iristen zaitzun, ez zaitzun iristen, baile. e, gaiarekiko zure lotura, ez, ez? Bai, aurten igual, txapeketan muta eta ni nago oso zentralta, ba, ba, e, izan nahi dela gutxi, eta e, aldo te moduan jarritzea baina, e, egisa horrek urtien da, eta, jo, e, da dama zata, fue momentu tema momento bate imposible, o sea, pah, claro, es ir y ya vete egunero. Eh, sortia lo pasiño, según egunian, e, bakoitzak 30 minutuko repertorio bat apentado diala, eh lau ordu egunian. Lau ordu egunian informazioa jasotzen, eh, pa, claro, danak ez dira ona, dana que eskatu gustatzen, batek igual. Orduan askian saturatu ta amaitzen dozu. Eta beti finala heltzena ta ondi finalerako ateratzen da baina urrengo goguna izaten da, puf, zara, hain ez da zehuta, da inbeste gauza itxuzu buruan, nahi pa, pasatera, eta aurren nago, puf, e, nuna nube. Ni, neri pasen zeitena, kao, normalean, e, e finala, oza, sea, txapelketako faliako finala izaten da, ostiralean, e, karnavaleko ostiralean. Ta, Euskal Herrian, E, ospatzen dan, bueno, tolo esan ez usteet, baina e, ospatzen dan eguna da larun bata. Osa, justo urrengo guna. Orduan, e, neretzako da munduarekin e, berraurkitzeko eguna, zen egonaiz burbuja batean hilabetez, eta de repente e, e, larun batean e, esnatzen nahi zenean, eh? E, esnatzen zenean, prakik, gao, bukatzen da goizeko bederatzetan, o sea, orduan, e, loratu ez, eta e, mundura mundura agertzen aiz. Eta orduan, egun da, baino hori burbuja baino gehiago nago ezagit, e, bir jaiotzen ez esaten dute e, okay. esaten zuen txirigota formatu batek e, jo no cumpleaños cumplo carnavales ez pizkat pizkat osea ez da nere urtetetzea baino da urtea hasiko balitu bezala ez berriz urtea hasiko okay. balitu eh? batekin berbetan eta jo noiz izan zan hori noiz pasau zan hori Tan erlazionatzen jo, bakoratzen betele ia betele dago karnabala izan zara, orduan horrekin ditzen da eta gisa, bai, kontatzen da, pixkate. baina oso, kuriosua, behin txarduta zau denian, e... eta ez, ez da gazuzetan, nik ane matzot jendia, ba, ba e, entzutera, e, e, -en dago kont e, kontenido oso ondisa e, da, e, doz erra alda, eta nahi dozun gaia, eta segura horkitzen duzula zehose horren inguruan, Bai. Bai. Eta nik probatzera, eta beste da, bueno, ba, galdetu, ba, hori, neri, e, bi podcast e, batekin hasi den esan duguna, a ber... Bai, e, Spotify indaukaztu den, entzuteko, e, eh? nik ni uste gainera e, formatu ezberdina izan zen, e, podcastorren podcastoren lehengo saio izan zen, esplikatzeko pixka bat jendeari e, zer dan karnabala, nola joan karnabala, baino gehiago, ez dakit tekniko kisan daiteke, baino ez? E, eh, bai, bai. Agrupazioak esplikatu, jarri eh, musika pixka bat, pues entzuteko, ez? Bai. Juteko pixka bat egiten. Bai, eta azteko ondo, ondo, ongo ze azkenian hor, erabaki ginoan musika ipintzea, da, pixkat bideat, bideatuta, e, filtrauta. Bai, bai, bai. Eta, banea, eta, eta kaizen, kaizen zago kantatzen duten bezala, e, eh, podcast horretan pentsatu genuen entzulak eh, euskaldunak izango ziala. Orduan e, e, hori presente eta saiatu ginen e, eh, seduzitzen e, eh, karna karnavalerako erakartzen euskal Mal. komunitatea. Eta oina adibidez hemen baten baten zuten baldin badago seguru da hola jendia entzuten. Ontsa amaitzen dugunean zuek entzun eh, idatzi YouTube-en ke levante la mano la gitarra, horian ere eh, proposamena, que levante la mano la guitarra Juan Carlos Aragón. Y esto hori, se Eta entro. bi, minutuko... La, eh, in, inutuko... la, la izan zan hori, ez? Eh, es, eh... Ez? Ah, bai, bai, bakatu, bai. La, la komparsa, bai. Bai. Eh, Hori... La... E, ori oso epikoa izan zan, eri asko. Bai, eta gaina, bai. Niri be, kamizita badauka, de hecho, horren inguruan, eh, kerebantera la, la guitarra, aurkitzen deban irudi bat interneten eta hori e, e, estampa honan kamiseta bat. Nik egin ditun jepak, ere karnavalekoak. bai. E, bai, e, joder, eski gaizki gildituko nez, porque ez ateratzen nola kresto ditzen zian, tio? Azken txirigota gaintzuna? Juan Carlos Aragone, sí? Aragonek egin zuen azken txirigo. Ah, e, bai, e, ertxele e, bara. Horia. Bai, e, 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 txele bara, horia, txele bara. Bai, eske que barak zeukan estribilazoa zan epikoa. Osa, hori zen zan, epikoa, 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 epikoa. E, ba, e, esan nahi nun gauza bat zan, e, sortu dutela, e, e, kontu bat, Instagramen eta eta Twitterren e, deitzen la txirigoteroak utzikoet idatzita e, bideoan ikusiko zue idatzita e, txirigoteroak deitzen da eta abisatzen abixatzen dute edo a, berez e, bueno, guk ezagutzen dugun jendeak sortu du zubarak izu txirigoteroak kontuana ez Bueno, pues, eh, dago foko karnabalero garrantzitsu bat, de hecho, horrezagutu ginen gubiak. Bai, bai. E, eta e, jende horrek egin du txirigoteroak deituriko kontu bat Instagramen eta eta Twitterren eta e, abisatuko dute Euskal Herrian egiten dian karnabaleko aktuazio. Ez Osea, pixka bat, ba, karnabaleko agenda nola izateko Euskal Herrian. Eta, bueno, pues, orain daude txapelketako, moleiaketako kontuekin, eta guzti hori, baina e, interesatzen bazaizue, horra abisatuko dute. Nire ne, ne, ni... herrira etortzen da jendea, etortzen dira agrupazioak, orain e, aspaliontan hor ikusten den geha eibantani, eta etorri, etorri da urten, eta nien nizen teratu. O sea, eta nire herrira, eta nien teratu. Eta esant, bai bereiek esan zioten, hori, e, txirigoteroak ekoek esan zioten, e, e, e zure herrira juntzian, eta nien plan, zezateia zu. Claro, <laughs> pff, ba, que ba, eta guzti hori, pues, yeah, deskonektatu, yeah. lo que sea, eta nahi zenteratu. Eta orduan, pues hori, dago kontu hori, interesatzen bali mazai zuen, eh, eske super eh, garrantzitxo eruitzen zait, porque esken ez dago, ba, yeah. mo, momentu honetan ez dago... Eh, base bat, ez, e, eh, enteratzeko, ba, beste gauzatzen enteratzen zean bezela. Osa, egon bertza oso mundu Sean, sartuta. Da informazio hori inaccesible gel, gelatzen jakura bai, guri. Bai, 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 totalmente, totalmente. Osa, publikatuko dute, baina, klaro, e, egon behar bilatzen, iristeko eta orduan. Bai, ba, nik… Azke jenio, azkenean gutxi etortzen dira. E, Euskal Herria bai. etortzen dira. Bai, bai ba, ni, e eta etortzen dira nien, niko mendatzen jen dira, e, proba, oza, entzun, bueno, bakuitzak ikusiko bat zeitzen daen, baina, Nezak gauza komendatzeko moduko gauza bat da, jun, entzun, guztau dejatzu, esan Gustau, hori gero erabaki baina. Ordu beteko espektakulu bat da, zeho ze ezberdina, eta gainera nik uste eta aukera politxea izotan etortzen dian bakoitan, adibidez, e, e, eneko herriera juten bakoitan, nik uste oso e, e, agrupazio onak eraman dituela, la kren de la Juan Carlos Aragon egon zanan, indala urte batzu. Bueno, bera ez, bera agrupazia, baina bai. Bera agrupazia, bai. Eh, Asko zentiko bai, bai. zago da, ne? Bai. bai. Eta, jo, ba, egizaz Juan Carlos Aragonen agrupazioan entzutia eukitzea aukera, e, hemen etxon duan entzutekoa, hori da aukera parega, bera. Hori da, ba, futbol zalea baldin mazala, Manchester United ikustia zure herri jolasten, jolazten, E, ziklismo baldin maza turra zure txian nazi eta maizia bai, Anako, bai, bai. Kulturalki bintzat, uste, ustez, oso aukera, aukera politxa, politxa da. Eta hori eh, Euskal Herrian niak idala etortzen dia Bilbora, etorri izan dia hori or, zelu, bai. etortzekoa dala edo etorri dala? Izan lehi, bai. zelu e, da oso pertsona famatua, e, munduan. E, geo, e, horeretara juten dia asko ere e, errenteria, ez dakit, horereta errenteria, en fin. E, ez dakit, oso ondo, e, ezakit, esondo, e, e zera, historia, ordoan, bueno, hori, herri erri hortara. <laughs> e, gero, e, lasartera, gero, e, sonatzen dit, Nafarroan ere e, egiten dituztela aktuazioak, eta gazteizzen gazteizen, gazteizen egon izan da, zer, baina gazteizen gehiago da, ez berdin, ez? Ez agrupazioak. Bueno, beste, yeah. bueno, eh, zapatu hontan eh Kadisa jolasten zeban, jokatzen zeban Domekan partidua alabesa de aurka eta Gaztizeko Gaztizoria gaztise Peñak hartu zeban eh larun baterako eh ba txiki bat taberna baten eh Torrisiran bitxiri gotero, romancero bat beste modalitate bada romanceroa konkursuan ez dagoena baina kalian egoten da. Bueno, eta, konkursa dauka, ba baina aparte dauka. Hori, ba, bale, arrazia dauka bai. Mm. Eta hori, pues, e, taberna baten, ba, e, bi abezari zutik, eta ba, kantatzen kopla ezberdinak, eta, eta, bueno, beste formato mota bada, ez da antzoki baten jarritxe gotia, baina hori beha asko estiratzen dan, eta aukera igual-igual, oza, kontuan onki bedan jendiak ondo kantatzen abela, eta espetakulo alde, oza, esaten nabana baitza, ez? Jutia ikustera, ze, eh, ez da bakarrik eh, karnavala da, oza, sea, musikal, musikalki kriston kapazia dira, oso musikoena dira, bai, bai. Eh, abesten da, eh, da, da, entzutia, gustatzen mani mahatzue musika korala eta beste o sea, pff, entzutia hori da, oso, oso, onda, oso onditzen, abesta bakarrik, eh, da, estetikamente oso politxa da, baitxa. Eta... eta hori, gazteize, gazteizean dira, urtian behin nik ustotari alegintzen dira, olako formatu txiki baten txose kartzen eta eta gero gazt, e, barkatu, Herritik kanpo be Santoñan Santoñan be karnaval tradizioa eta han konkursan be txirigo eta bat juten da Toñakoa, han kantatzera kai zen eta Santoñako karnavaletan ez dakit karnavaletan bertan o handi iraila, uste dut itzen dala, zeu horrien inguruan antolatzen ditue baita Eh, antzoki baten nintzen dabe, ikartzen da gaur upasino, ba, nintzen da moban, santoina, ez du santoina, mendik gertu da olako. Ba, ez du juni horrea, ez? E, eh, bai. Santoinera. Bai, bai, da ikusin eban. E, eh, ez que, eh, baude agrupazioak, vale, konkursoak, baina bero, e, eh, formatu txikia asko mugitzen da ere, porque, claro, eske agrupazio bat mugitza, jende asko mugitza. Bai. Eta batzutan, pues, jendeak zaki zer, tal, eta orduan, pues, eh, iru pertsonako talde txuak eta ere mugitzen dituzte. Pues, igual, e, eh, gauza laitagoak egite dituzte, gauza e, eh, como antologiagoak gehiago igual, oza, sea, ez? Ba. Ez, aurtengo agrupazioa, baizik eta pixka bat denetik eta horrela, eh, baina bastante, bastante estilatzen da hori. Ba. No. Karo, mm. eh, noizu baitzen baka izera juten maldimazate udan, sobretodo, Ba, horre, oso oikua da, e, eh, kaletik zoiaz, eta errepenta, egin, atzuta jendia kantatzen, eta, ba, la, lau pertsona junta diala la hor, eta gitarra bat hartu da, eta hor kalien kantuan ari dira. E, askotan, askotan, askotan ikusi izan dotor. Kapo, han da kantatzea, zaten hemen kantatzeko itxura da okulata, baina ekalian gutxi ikusten ikusten da jendia kantatzea, baina han da panika da dira. han oso oikoa da bintzatzea gainera eh, esan dugun bezala karnabala urte guztian entzuten da. Bai, o sea, bai. Bueno, ez jende guztiak. O sea, ba, jendea bakarrikan finale ikusten duna, baina jende askorentzako urte guztiko musika bada. Bizi, bizitzako banda, o sea, bizitzako oso bai, bai. banda da. Atzin gara, eta, eta bizitzako modu bat, eta, eta e, autobusian soiaz, eta, eta bedar ezer dipintzen baldin mozu atzekua zer iburuz ari askotan karnabala diburuz. Eta igual da, guztu, azazatea, zizitzen da, abuztuan e, komentatzen, ez da izin eze konpasatela ben, ez da izin eze txirigoten gan, eta bueno, handa, bizitzen e, irailan ensaioak normalean irailan azten dia. Vale. No. Irailan azten dia, e, txapelketa bukatzen da, demagun, e, martxoan, e, ordun dauzkazu hilabete guztieiek diek, hartuta, lakartuta. E, gero, e, txapelketa bukatzen da, eta azten herri erri erri-zerri aktuatzen. No. Eta, ja, e, eh, konturatu gabe, berriro irailan gaude. Osa, orduan Hai. da... E... Eh... Ber, berai askotan, eh, o sea, dirua hortik etaratzen da. Ber, beren lan han ba, ba, lan falta daukate, eta e, eh, ba, parua oso, oso, oso altua Bai. bai. eta orduan asko kortaz bizi dira. Ba, dabe diru bat, ba, espektakuloak emanda, bolboak emanda hemen eta eta hortaz bizi dira. Oso, askotan kritika da hori, ba, honen nahi dabe dirua. Ba, edo zin nahi dago dirua, ez da, zinik esan diruari. E, hortaz, kapaziadia dauke hori txeko, jendia prestago hori ikusteko, ba, nik ez dut bai. problema nik ikusten. Eta azkenean da, edia... Erriko oza, bueno, <laughs> iriko eta eskualdeko eta mm, e, Andaluziako erokorreko e, kronikalariak. Bai, bai. E, kontatzen, oza, zu karnavalarien bidez, entzun, dezake, entzun dezakezu bos gai ingururen, oza, mila gai ezberdinen inguruko gauzak, baina baitare, juntzaitezke mm, ikusten, e, nola jundan aldatzen iria, e, nola, ez, pentsamentuak, e, korronteak, ez dakit, oso gauza potentea. Osa, nere bai. herrian, nere herrian egiten dantzeko da zerbait, ez dauken azer ikusi gehi baina, bueno, pixka bat bai, da, e, Santa Ana parodia, eta Santa Ana parodia da, e, urtean behin, hori, e, de egin dute tobera, dala, ah, dantzeko zerbait. Me, eh, pues da Eh, urtean zehar gertatuan, eske tobera igual zan ez berdinagoa, baina bo, eh, satana parodia da, urtean zehar gertatu dana, e, eh, pues, egiten da parodia bat, ur, eh, ba, urtean zehar gertatu dan guztia ez egiten eta mm -hmm. pues, ez da, e, kritika soziala eta guzti hori. Uh -huh. Eta orduan, nik zeituan konektatu nun karnabala horrekin. E, eh, yeah. karnabala egia da, dala musikatua, dala... Eh, talde ezberdin asko haude eta bakoitzak bere ikuspuntu ematen du, hori ere super interesgarria dela ez dago ikuspuntu bat ez da, ez da aktuazio bat eta ja, baizik eta igual batek esate dizu a Kaso, eta, uste, bat. eh? igual batek esate izu a eta urrengoak esate izu kontrakoa Mai. eta hor eh, kreston meritoa ukate, benetan esate eh, esatariek zen Claro, esa tariek ere ezin ez dute adierazi desagostasuna tan oh. alegremente. Eta askotan ikusten da, eh? E, komentari, ze komentari xe monta itxotean, haonek ez da, esarako ah. claro. gustado, nik usta batzutan Claro, eta e, e, momentu batzutan, bai esan dute, de, o sea, hau ez da onargarria, eta ez da onargarria, eta nik esan ningu, ez da la onargarria. Bai. Baina hori izateko izan behar dezu kaso extremo bat. Baina de normal, eunda berrogeita marretik, igual e, eh, berrogeita marrekin ez daude Eta bueno. Oh, yad... Ojo, eh, hori ere tela. O sea, izan Eta ya honekin ari garela, ba, ez da -est -est seguramente, baina agur berro bat, Miriam Peralta eta Kike Mirandari, diala, hori eh, da, <greso> dira, ba, onda da, eh, kadiziriko telebista lokala, Eh, bertako, oza, eh, konkursoan e, eh, egoten diren bi esatariak, han oso ezagunak, ike da uste izan zara Miss España, hola, oso zer? Eta mister, bestia Mister izangoa. Eh? Mister, mister izangoa. Eh, a, mi, bueno, vai, mister, Espa <laughs> mister, no, vale. mi, mister España, Mister España, España, uste dut, uste dut, suena, bayez. eta gero milan peralta, ba, oso, oso ezagunaan. Eta guretzaia dira, ba, familiakoa bezala, eh? falta motatzi itxuzu, eh... Bai, e, de, hecho, de hecho, orain eh, Kike Miranda eh, dago bajan eta eta jende asko zegon eh, larritua eta, o sea, bai. eh, a, fa, faltan botatzen zaitut, ez? Bai, ba, bai, bueno, hemen gura gurra, hemen eh, akordatzen gara. <laughs> gainera, gainera, eh hori, pues, ba, hau jendea irrati zentzuten duna, ba, jendea e, telebistaz ikusten duna, e, ba, jendea, e, bueno, telebista eman izan dute, eta sortzen da txikimendu bat, ez azkenean, konpartitzen dituzu. O, nik daukat atxikimendu berezi bat, karnavaleko komunitatean, e, jende batekin, dala, kau, eski, konpartitzen dituzu horren beste hor du? Ja, da, horren beste ordu hilabete superintenso batean eta ez dakit, da, da oso oso, oso e, gauza berezia eta Bye. adibidez finala bukatzendanean beti e, Twitterren eta horrela e, agurrak eta e, bue, e, super random pasatuet hilabete honetan, eskerrik asko jen, e, nere jendeari e, urrengo urtera arte eta batzutan, batzutan mantentzen da harreman againera ez? Lehen on ja Twitter pixe da gata eta aspaldi, oza, eskata gustatzen eh, karnavala jarraizia Twitterian, oza, despista modu nintzen nostra orduan, ez da, mm. fuera. Bai, bai. Ah, bueno, dira, azken bere... eh, e, e, Twitterrek dauzka momentu magikoak. Eh, eh, urte batean, eh, ez da, nire gobertzen osan duzak eh, Antonio Burgosekin, Ah, bai, bai. Eta eh, ez nes gogoratzen oso ondo, ezakit, eh, egin zioten pasoble bat eta edo kuple bat eta bea moskatu intzan, no, ezakit, bai, olako bai. zerbait. Eta kreston aliatu zan eta aserretu intzan, olako zerbait, ez nes gogoratzen oso ondo zer? Ba, ez dakit, ba, ah, bai, ez dakit, nire behar nire zagoratzen baina bai. Nigo horretzen egin zena da, nire Twitter guztia zegoela eh, ah, Antonio Burgosen aurpegiarekin e, e perfileko irudi bezala. Eta zan super absurda baino super guai. Eta ezakit, Bye. karnabalak dauzka momentuaz gainera... E, Twitterren oso estimatuak dira, hau <laughs> igual pixka kabroia da, hori esan barda, eh, baina. E, Twitterren oso estimatuak dira e, agrupazio txarrak. Osa, oso estimatuak dira agrupazio txarrak. E, preliminarrak, preliminaretan preliminarretan partatzen du jende guztiak, bale? Jende, o sea, jende pila Eta, egun da marretik, pues, baten bat txarra, txarra da. Baten bat txarra da. Eta... <laughs> e, dia, dia bereziki gustatzen dianak preliminarretan, osea, ez gero, ez dituzu entzungo baina preliminarretan eh e, morralla, pues, e, bereziki gozatzen da, e. gozatzen da. Bereziki gozatzen da. Gero ya ez, eh? gero semifinaletan, eh, finala ordenetan, semifinaletan, orduin ya ja ez. Enion, vale. eliminarretako xear da. Eta, que... aurten gutxiago duki dugu, eh, ja, pues, egoera gatik, de, vale. E, gatik eta covid gatik atzeratu ginda, no seke, eta orduan horrek egin du, jende askoz gutxiago egotea, no. askoz agrupazio gutxiago, erdia. Normalean egoten denaren erdia, aurkeztu dira aurten. Bai. Eta notatzen da hori ere hor. Eta horregatik izango da motzagoa aurten. Em, e, gauza eskotaz hitz egin dugu egia. Esan, zuk, ba, bai. zerbait kontatu nahiko zenukena edo gelditu zela? Bueno, lehen ez da, otena, jendiari komendatzia e, aukera bat emateko eta eta entzuteko. Eta ointxe behar entortzeka eta hori, kelemantela mandona gitarra eta askoz gehiago dara, baina e, entzun pro Ez da kasetan guztau, azken e, Claro. Eta egitza da oso zai izan no? baina pro bat bai. Bai, bai. E, em, nik uste e, Euskal Herrian eta, bueno Euskal Herrian, kaizetik kanpo edo Andaluziatik kanpo, askotan aurre iritzitik e, aurre iritzitik ikusten dan e, kultura mota badala, eta asko asko harri, harritu dezake e, gerturatzen dana nere ustez. Osea bai. E, e, esan behar dut, ez dugu esan, baino esan dugu len paso doble, osea eh barkatu, e, paso dobleak daukatela horrela como poetikotasun gehiago eta guzti hori. vale, poetikotasun gehiago da gauza bat, eta pertsona batzuk egiteko gai diana da beste gauza bat oso ezberdina. Ose zen nahi, e, gauza bastante elebatuak egiteko gai izan da Mai. jendean ere ustez. Osea, hori ere oso kontuan hartu beharrekoa. E, eta hori, e, pues esperoet interesgarri iruditu zana. Zaiatu gea gerturatzen, al degun bezala eta, bueno, pues, dakigunetik, e, karnabala. Eta Mai. hori, No, gogoratu duda, da, da, da. gogoratu e, berri ere txirigot, oza da, txirigot mar, marra, marra eroak, vale? Ozada, txirigot eroak e, vale. jarraitu e, Instagramen eta Twitteren nahi balin baizue enteratu e, gauzetaz que vale. gomenda garria Vale. eh, e, ondo pasatu izana eta eh, eh, animatza, karnabalera gerturatzera. Eh, eskerrik asko, eskerrik asko Ivan etortzagatik. Eskerrik asko zuri. Eta hori, e, eh, ondo jarrai dezela bizitzak. Berdin. Venga, agur. Agur.